Euskal Herrian euskarazeko 4 militante epaitu dituzte Barda joan den irailean departamentuak Baionan duen egoitzan euskararen aldeko tinduak egitea egozten zaie, hauek frantsesez deklaratzeari uko egin diote. EH Bai alderdiak elkargoari buruz duen gogoeta plazaratu du eta heldu den martxotik goiti hauteskundeen ondotik izango duen estrategia ere finkatu dute. Arratsaldeon ikus-entzuleok eta ostiralero bezala gure hitzordu proposamenak ere egingo dizkizuegu, baina lehenik Betarram auzian izandako berritasunak. Ongi etorri. Betarramgo pederastia eskandalu handian, bigarren gizon bat auzipetu du Frantziako justiziak. Akusatua 62 urteko Eliz gizona da, Paueko prokuradorearen arabera, orain arte ez du sekulan problemarik izan justiziarekin. 54 urteko ikasle ohi batek salaketa eman zuen, 1983 eta 86 artean ustez jasan zituen bortxaketengatik. Iaz, bertze gizon bat auzipetu zuten zaindaria zen Betarramgo eskola untan, behin-behinean preso egon ondoren, aste untan libro utzi dute, beti ere justiziaren kontrolpean. Betarramgo ikastegiak ateak behin betiko etxiko ditu heldu den udan. Euskal Herria! Euskara! Baionako auzitegiak 500 eta 1.500 euro arteko isunak eman dizkie Euskal Herrian euskaraz taldeko 4 kideri, bati eskubide zibikoak kendu dizkiote ere 2 urtez. Joan den irailean euskararen aldeko tindaketak egin zituzten Pirineo Atlantikoetako departamenduak Baionan duen egoitzan. Epaiketan ezin izan dute euskaraz deklaratu. Epaitzen gaituzte salatu dugulako euskararen zapalkuntza egoera, baina arazoa da epaileek beraiek ere zapaltzen gaituztela ez digutelako euskaraz deklaratzen uzten. Espero dugu gaur hau aldatuko dela. Baina ez, aldaketarik ez, naiz eta euskarazko itzultzaile zerrenda dagoen, justiziak gaztelaniazko itzultzailea prestatu zuen hegoaldeko 3 akusatuentzat. Euskal Herria! Euskaraz! Justizia jauregian injustizia dela bermatzen, zeren auziperatu orok ukan behar du bere burua defenditzeko eskubidea, eta hemen ukatzen digute euskaraz gure burua defenditzea, beraz ez da inolaz ere justizia bermatua, ezin dugulako gure burua ere defenditu, eta hemen argi gelditu da, zera inposizio bat dela, ez dugukan argumenturik justifikatzeko ezin ginuela euskaraz deklaratu epaitegian. Auzi untan euskaltzaleak adierazi dute, euskara eta haiek ez direla arrotzak Baionan, Lapordiko hiriburuan arrotzak bertze batzu dira beren atzetan. Euskaraz, Euskal Herrian. Ipar Euskal Herriko herriko pozen hauteskundeak hurbiltzen diren garai honetan, Euskal Elkargoari buruzko hainbat gogoeta plazaratu ditu EH Baik. Ipar Euskal Herria instituzionalki garatzen ari dela dio, eta Euskal Elkargoak urratsak egin baditu ere, frustrazioaren sentimendua ere gailendu du alderdi politikoak. Hainbat gaietan aurrera pausoak egin badira, beste askotan ez dira egin, eta nagusiki da tresnaren hautasunagatik izan dituen kompetentzia eta baliabide eskasak, funtzioa molde eskasa. Beraz gure iduriko ondoko mandatua izan behar da, lujaldik isa, urratxe bat gehiago egiteko mandatua, hain zuzen ere bilaka instituzionalean urratxe bat egitearen, eta guk hola definitzen dugu urrengo mandatua, eta horren aldeko gehiengo bat osatzeko erronka dugu. Bozera mailaren esanetan 2026-2032 agintaldia oso garrantzitsua izango da lurraldearen bilakaera instituzionalarentzat. Eta ildo horretatik Euskal Elkargoak rol garrantzitsua bete behar du indar harreman berriaren eraikuntzan jendarte zibilarekin batera hautetxien arteko eztabaida eta adostasunak sustatuz. Haatik Euskal Elkargoaren baitan aldatu beharko litzatekeena ere hausnartu du. Funtzionamaldea berez bat tresnaren hautasunari ere lotua da. Egitarrek ez dituzte beraien bozka zuzenaren bitartez hautatzen, eta horretarako bergiltzateke
instituzio aldaketa bat. Instituzio aldaketa gabe ere, funtzionamoldea hobetu daiteke, zer arazoak nabari dira hasieratik, askotan aipatu da nola funtzionamolde zentralista den adibidez, eta zentzu horretan urratsak egin behar dira, bai lujalde poloak indartuz, bai autetxiei leku gehiago emanez eztabaidetan, eta baita ere jendarte zibila eta egitajei erabakitan ere parte hartzeko aukera gehiago emanez. Herriko hauteskundei begira EH Bairentzat Euskal Elkargoan ezkerriko abertzalen ordezkaritza handitzea lehentasun bat da. Ikus-entzuleok ostirala iritsi eta beraz asteburuari begira jarri gara dagoeneko, asteburuko proposamenak beraz jarraian lehen itzordua Mairen eskutik eletara gonbidatuko gaituzu, ez da? Hori da, beraz, biak eletako gazteriak, eleta showren bigarren edizioa proposatuko dizue, edizio hortan hainbat kontzertu izanen dira, besteak beste, gaueko 9 puntiukakots, gaueko 10 xutagar, eta gau erditan bukatuko da Le Ramoneur de Menir taldearekin. Sarrera guziak eloa zubidez edo egunan bertan izanen dituzue, sargari. Mila esker Mai eta eletatik Baionara joango gara, asteburu bete-betea baitute, Zizpa gaztetxearen urteurnaren kari festa handia, ez da? Bai, ala da, ez, aste guztian zehar, ez atzo hasita, ostegunean hasita, 10. urteurren hori ospatzen ari dira, hainbat ekitaldi eta proposamen antolatu dituzte gazteek, justuki 10. urteurren hau ospatzeko, hemen Lapurdiko hiriburuan. Gaur bertan kantaldia egongo da, gure irratiaren babesteko eta badakizue diru beharrean direla eta hauei laguntzeko. Eta bihar larunbata izango da, asteko egun nagusia, izugarrizko gaualdia eta eguna antolatu dute, arratsaldeko 3etan poteo hasiko dute, motorra berotzen joateko, bazken horre bakizu Espainia karrikan, Baiona hunditik gero pixkanaka Paiskara, Baiona txikira, eta handik poteoan ohikoa ditugun ostatuetan ibiliko dira, gaueko 8:30 arte eta gaueko 9:00 diogun bezala. Azte gaualdia antolatu duten, azte nolako taldeak ekarriko dizkiguten Baionara. Kalume, Bele, Odei, Tek Kriu, eta ez, punta-puntako taldeak, estilo ezberdinetakoa, gainera, nik oso maite dudan abeslari bat, Lide Hernando, Belerekin, izugarrizko ahotsa duen emaztea, lehen aldiz diskoa atera dutenetik, bigarren diskoa atera dutenetik, Ipar Euskal Herrian ikusteko aukera izango dugu, beraz, denetarik, roka, rapa, eta bestelako estilo tekno berri eta estilo berriak ere izango ditugu, esan bezala, 10. urteurren hau ospatzeko, kontzertuak gaueko 9:00, eta motorrak berotu nahi badituzue, arratsaleko 3:00 aurrera, zuek ikusi noiz batu nahi duzuen kale jira horretara. Bikain Aitor, bertan izango gara, eta azken proposamena, igandean libertimenduak hasiko baitira amikuzen, libertimenduak badakizue, batez ere, baxen Nafarroan ospatzen dira, Lapurdi barnekaldeko hainbat herritan ere bai, bertan ditugu zirtzilak, bertan ditugu baita ere bolantak, bertsolariak, egun biziki ederra izan ohi da, beraz, bertara joateko gomita, esan bezala igandean Donapaleun amikuzeko libertimendua, eta ostean, Otsaiaren 15 izanen dira Donibane Garazin, Otsaiaren 21 Oztibarren, 22an Luson, martxoaren 1 Baigorrin, eta martxoaren 14 Azparnen. Gaurkoan, libertimenduekin amaituko dugu saioa, iazko libertimenduko irudiekin asteburu ona izan.